zuek aurkeztu zineten Bizkaiko hauteskundetara eta ia lortu zenuten diputatu bat, Espainiako kordetarako diputatu bat. Oso boto gutxiagitik. Izen zan deserzinio bat, bentzak handun lortu abizimo zalara. Baina hain zatitut egon zan etarnik eta barri nuke ezkenduen gantxori eta bidamen modoko egitxuri eta ezkenduen. Ostera manifestazioetan da batzarretan eta jentie, baina horre esate baderako nortzu lortu abin orduen. Zerak Gipuzkoan Euskadiko Ezkerrak. Euskadiko Ezkerrak, bai. Andres Ataraz. Euskadiko Ezkerrak horre joku zean jaben, joku hori bat jaben, eta nik ezagutzen nabezan liderak ondo batzarretan eta zarrak egin bezpain bat lideretik ginen zen eta gogoratzen hasinak jaldekoa Gasteizen hori mamazatan betetu a la reunión a la de Euskera eta luego era lo de Tánipa. Eta Euskadiko Ezkerrak izan un color, gu definitan ginen, radical, ez? Atzaletasun egin, eta Euskadiko Ezkerra bai, baina pure sozialismo, igual, eta horre ganeagarri batzuk, ni lagun batek izatean jode, entraba como abertzale y salía como español, ¿es? Eta, claro, daba egitzi, es que ni behin ikusi nabinen Euskadiko Ezkerrak gitara bezan euren arti manatzeko Leninen zer batzuk. Figura batzuk, matriziko Leninen figurik bat. Eta koinetuek eta ekarrean etxera. Partiduk banatu Leninen figurari zabitzien, zer representana dago horrek abertzaletasun egin bentzat. Harren ideologizia aldetik izan Kristio. Lortu ari.